EH Bildu. Eguerdian eta eskerrik asko etortzea gaitzik. Gaurko prentsaurre hondakinen kudeaketaren inguruan da, eta lehenengo daunik euskeraz eta gero gorkak ingo da erderaz. Badakigu danon 2016an gaikako bilketan helburua 160 heltzea basan be, argi dakagula PSN kudeaketa motela eta kontzientzia faltaren ondorioz ez dugula hori helburua beteko, eta bihar bada esaldi horren atzean egotea gutxiago birziklatzea eta erraustegia eraikitzeko arrazoiak asmatzen ibiltzea PNV eta PSN arteko tandena. Badakigu danok bolo-bolo ibili dalako hau txakarrotu ditzuela mankomunitateak organikoa 20 biderrez erabiltzea gaitzi bidalitako botunak. 20 poltsako minimora heldu ez direnei ogarisa itzuli beharko dutela agindu horretik gure ustez mankomunitateak erabiltzaile horiei bihar beste erabiltzen ari ez direla esan esuarrak bidali behar setzen, eta horregaitik aurten ogari hori eskentzia eskatzen dugu. Urtebete pasatxo dauka, txipudun 5. edukiontziak, nahiko berriza da beraz, eta Eibarren aurretik organikoan edukiontzia baseguan be, kanpaina berezi baten zeban mankomunitateak jende gehiago izena emateko sistema honetan. Kanpaina horretan ogari ekonomikoa izan zen mezu nagusia, eta hola lortu zen, Eibarren 10.000 familia inguru edo etxe inguru izena emotia. 2014an ordenantza bat izan, eta 2014ko ordenantzak zehazten da erabilira minimoa zein dan, eta ordenantza hori helduleku bidali ditzuman komunitateak 2.700 gutun inguru, 2.700 gutun baino gehiago. Badira organikoan edukiontzia sekula erabili ez da benak, eta segurueniko bari ekonomikoan gaitzik izena monsebenak, baina badira erabiliarren minimura heldu ez diranak, eta gure ustez argi dago akatzak dakazela sistema honek eta baldintza berriko zilarra badagoela. Horregatik, gure ustez, gutuna jaso daren guztien alegazioak aztertu behar ditugu orain, eta alegazio horren arabera ordenantza berrikusi behar dugu eta dagokizun salbuespenak zehaztu behar ditugu aurten ogarisa itzuli behar eta aurten ogarisa itzuli behar izatea proposatzen dugu. Bai dela barrena, baina baitza Europan ben 2016an hondakinen gaikako bilketan 160 hiltzeko helburua dau. Nahiko urruti gauz momentu honetan 160 horretatik, Eibarren 140 inguruan da gaikako bilketa. Eta gure ustez, badago alde batetik aipatu dugun ogari ekonomiko hori, baina argi dago sentsibilizazioa eta kontzientziazio lana egin behar dugula, errezago birzikla dezagun eta hondakinak gaika banatu ditzagun. Guk uste dugu akatsa zuzendu eta gaikako sistema hobetzeko urratsak eman behar ditugula. Eibarren errefusaren txipudun edukiontzi besa jartzea da gure urratsa gure ustez, hala erabaki zeban gainera hondakinen maizak, eta edukiontzi hau EH Bilduren ustez 2016an jarri da martxan. Edukiontzi horretan errefusa baino ezin izango da bota eta gure ustez hondakina gaika banatzeko beste pauso bat izango da. Eta gainera, sortu den polemika gainditzeko eta irizpideak zehazteko lagungarri izan leke errefusaren edukiontzia txiparekin, konparabalko dalako organikoarekin erabilerarekin. Europar Batasunak berak izan dago ezin den bidea eta proposatu da 2030erako 170 biltzia gaika, eta gainera 2020tik aurrera zabortegizak eta arrostegizak erabiltzia baztertzen da Europako batzordiak. Eibarren badago hondakinen kudeaketan inguruan, hondakinen kudeaketan jarraipena itzeko batzorde bat, hondakinen maiza da hori, EH Bildun ekimenari esker sortu zena 2014an eta gainera Garden Plataforman bertan parte hartzen dau. Gure ustez esan duten moduan, maila izan beharko litzake, hondakinen kudeaketan jarraipena eitzen da bena eta proposamenak eta aukerak aztertzen ditzuana. Baina zoritzarrez martxoan elkartu zen, azkenengo hondakinen maila ez ditzu bere helburuak betetzen eta gure ustez lehen behin elkartzeaz gain,
litzateke eta informazio bide zuzena pentsatzen dugu beharko litzakela mankomunitatea eta hondakinen maizan artean azken finean askotan hondakin